lesbiana, gay, transexual eta travestiak etengabeko jazarpen eta xantaiei aurre egiten hasi zirenetik. Horrela, beren eskubideak aldarrikatu eta eskatzeko bidea hasi zen. Egun hartatik aurrera, ekainaren 28an, LGTBI harrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen da. Borroka disidente luze bat, lortutako lorpenak eta aldi berean aurrera egiteko falta den guztia aldarrikatzeko jardunaldi bat. Eskubide berberak dituzten pertsonen gizarte libre bat. Haien sexu grina edo genero identitatea bideratzeko bereizkeriarik gabea. En el Ayuntamiento de San Sebastián tenemos claro que no se puede bajar la guardia ante el aumento de discursos y planteamientos por parte de determinados sectores y partidos políticos claramente contrarios a la diversidad sexual y de las expresiones de género, lo cual tiene consecuencias directas. Una oposición directa al reconocimiento de los derechos de la comunidad trans, por una parte, y por otra, el aumento de las agresiones, como hace pocos días hemos podido comprobar en la localidad de Basauri, en Amorebieta Etxano, mediante pintadas homófobas y transfobas en la ikastola Umandi de Vitoria-Gasteiz. Izan ere, azken urteotan handitu egin dira LGTBI komunitatearen aurkako gorroto delituak. 2018ko Espainiako gorroto delituen bilakaerari buruzko txostenean 256 eraso jaso zituzten eta 2019koan azkenekoan 278. Gainera, azken urteotan LGTBI pertsonak artatzeko Berdindu Euskal Zerbitzuak LGTBI fobiari buruzko 32 kontsultei erantzun zien. Aurreko urtean 18 izan zirenez, ia bikoiztu egin dira kasuak Euskadin. Horregatik guztiagatik, beharrezkoa da LGTBI kolektiboaren eskubideen aldeko borroka nabarmentzen jarraitzea. Pandemiak agerian utzi ditu kolektiboek eta aktibistek urte luzez borrokan zailtasun handiz egindako eskubide aurrerapenak ahulak direla eta ezin ditugula onartu atzera egiterik. En estos momentos nos encontramos saliendo de la crisis sanitaria con discursos sobre la vuelta a la tan deseada normalidad. Una normalidad que para quienes son situadas en los márgenes, subordinadas en el orden social, significa seguir viviendo discriminadas, sin gozar de sus derechos o incluso perdiendo los que tienen. Según el último informe realizado por la Agencia de Derechos Fundamentales de la Unión Europea, en España el 48% de las personas LGTBI evitan coger de la mano a su pareja del mismo sexo por miedo a sufrir agresiones, y un porcentaje muy elevado, hasta el 90% de las personas encuestadas, dicen haber sufrido o presenciado comentarios homófobos. Txosten horrek Europako Batasunari eta haren kide diren estatuei eskatzen die neurri legegile eta ez-legegile zehatzak har ditzatela, kolektibo horrek jasatzen dituen jazarpenari eta beldurrari aurre egiteko. Horregatik guztiagatik, krisi une honetan konpromisoa hartu behar dugu. Inoiz baino gehiago eta edukirik gabeko konpromisoa adierazpenak alde batera utzi. Erakundeok pertsona guztientzako eskubide guztiak bermatzeko ardura dugu, eta bereziki zaindu behar dugu komunitate ahulenak, LGTBIk adibidez, eskubide horiek izan ditzaten. Debemos garantizar, sin excusas, políticas transformadoras y suficientes recursos para atender de forma efectiva las necesidades de las personas LGTBI de nuestros municipios y territorios. Como todos los años, este 28 de junio queremos reconocer la larga e inestimable lucha de tantos colectivos y tantas personas LGTBI. Personas que han entregado su vida y esfuerzos a favor de la lucha por la liberación sexual y que a día de hoy siguen organizándose para llevar a cabo una labor de sensibilización, concienciación y transformación social. Asimismo, queremos también reiterar el compromiso político de este ayuntamiento con los derechos de las personas LGTBI, no solo hoy, sino todos los días del año. Por todo ello, el Ayuntamiento de San Sebastián, primero, rechaza rotundamente las agresiones LGTBI fóbicas ocurridas en nuestro territorio y muestra su solidaridad con Ekain Perrino, víctima de la última agresión homófoba ocurrida en Basauri, De las agresiones homófobas de Amorebieta Etxano y de las pintadas homófobas y transfobas de Vitoria-Gasteiz. Bigarrena, udalerrian gertatutako LGTBI fobiako eraso eta hilketak erregistratzeko, kontabilizatzeko eta horien berri emateko behar diren baliabideak sustatuko ditu eta LGTBI pertsonen aurkako indarkeriaren aurrean erakundeen arteko koordinazio, arreta eta erantzun protokoloekin jarraituko du. Tercer punto. Seguirá trabajando en el impulso de acciones para hacer frente a los discursos de odio y las agresiones en los diferentes ámbitos, educativo, cultural, comunicativo, empresarial y social en general, e incidirá en la educación de los sexos y en procesos coeducativos que incluyan la realidad trans, con profesionales de educación sexual y agentes socioeducativos. Sexuen hezkuntzari eta sentsibilizazio feministari buruzko kanpainak egingo ditu. Honako hauek erdigune hartuta kontzientzia kritikoa hartzea errazteko. Gizakiaren sexu izatea, sexuen eta generoaren inguruko ezagutza. Cis heteronormatibotasuna, genero berdintasuna, desiraren sexu orientazioaren adierazpenen aniztasuna, sexu identitatea, genero adierazpenak eta LGTBI pertsonenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren askotariko adierazpenak eta moduak. Insta al Gobierno de España a avanzar en el proceso de aprobación de la Ley de Igualdad de Trato y la No Discriminación, actualmente en tramitación parlamentaria, así como el impulso mediante el acuerdo de una ley LGTBI y trans, puesto que se trata de una necesidad urgente. Eta azkenik, herritarrei dei egiten diegu gure herri eta hirietako LGTBI mugimenduak eta mugimendu feministek deitutako ekintzetan parte hartzera. Foro publikoetan, hedabideetan eta gizarte sareetan gaur aniztasunaren aldeko borroka eguna dela ikusarazteko, sentsibilizazio eta erreibindikazio ekintzetan bat egitera animatzen ditugu herritarrak.